Kataluniako Rambla eta Gran Via gurutzatzen diren puntuan gaude, eta hain zuzen aurtengo diada hemen atzean bukatuko da, Plaza Espainiatik aterako diren zazpi adarretako bat luzeena hemen atzean bukatuko da. ANC-ek eman ditu, eguerdian eman ditu datuak, oraingoz 450.000 pertsonak izen eman dute, baina ANC-ren helburua da, aurreko urteetan bezala, parte hartzean 1.000.000 lagun ingurukoa izatea. Eta diada honek, 8. diada esan dezagun independentista honek, badu testu inguru jakin bat, eta hori da laster iritsiko dela auzitegi gorenak Kataluniako buruzagi independentisten kontra egindako epaiketaren epaia. Aste batzuk barru iritsiko da. Eta epai horren atarian, gauza bat gertatzen da. Kataluniako aktore independentista nagusiak ez daudela bat eginda, batez ere Junts per Catalunya eta Esquerra Republicana. Ez dute batasun estrategikorik, oraindik ez dute epaiari nola erantzun erabaki adostu, ez? Eta aktore horiei lerro artean esaten dituztenak lerro artean irakurrita interpretatu daiteke, agian epaia iristen denerako oraindik an behar bada ez dutela adostasun hori mamituta edukiko, ez? Bien bitartean Quintorrak atzo egin zuen diadarako adierazpen instituzionala, jendeari eskatu zion gaur atera dadila, jendeak erantzungo du, hori diote datuek, eta esan zuen autodeterminazio eskubidea gauzatzea besterik etzaiela geratzen, ez? Baina ez zuen esan nola gauzatu eskubide hori. Bien bitartean ANC jarraitzen du, edo duela hilabete batzuk hasitako bideari eutsiz, jarraitzen du kanpaina egiten estatuak Katalunian dituen strukturak ahultze aldera, ez? Eta ERC-ek esaten du iradoki baino gehiago eskatu, erantzun posible bat izan daitekela hauteskundetara deitzea epaiaren ondoren, ez? Horixe da diadaren mobilizazio handirako 3 ordu geratzen direnean, horixe da testu ingurua, horixe da egoera, goizean noski, hoi bezala Rafael Casanovaren monumentuaren parean instituzioek, alderdiek eta elkarte pribatuek lore eskaintza egin dute.